Kaixo, eguardion, Alejandra naiz eta Getariako Azkizu auzoan gaude eta Iturregi hotela aurkeztuko dizuet. Hasieran baserri bat zen, eta familiarekin entortzen ginen igandetan bazkaltzera, eta gero denak handiak egin ginenean, gure gurasoak pentsatu zuten, leku ederra zela zerbait espeziala egiteko hemen, eta horrela sortu zen ideia, hotelaren ideia. Aurten 16 urte egiten ditugu hotela ireki zenetik, eta gure ideia hasieratik zen ingurunea kontuan hartzea eta pixkanaka nahi dugu gure bezeroak ingurunearekin parte hartzea eta gure ohiturak ezagutzea. Hotela oso txikia da, 8 logela dauzkagu, 4 logela itsaso bista, eta beste 4 logela dauzkagu igerilekura edo mendi bistarekin. Gure helburua da bezeroak etortzea eta hemen lasai egotea, orduan 8 logerak ezberdinak dira, bakoitza bere dekorazio berezia daka, eta auzoko izen ezberdinak daukate, Jaizkibel, Orio, Askizu. Hotelean espazio ezberdinak dauzkagu, ikusten dezuen bezala igerilekoa hemen dakagu, gero ere bai dakagu portxe bat, arratsaldean bezeroak liburu bat irakurtzeko edo txakoli kopita bat hartzeko, eta gosariak kanpoan hartzeko aukera daukagu eguraldi ona egiten badu. Gure bezeroak leku ezberdinetatik etortzen dira, Madriletik, Bartzelona, Bilboko jende asko daukagu, eta gero atzerritarrak frantses asko daukagu ere bai, Amerikarrak eta belgak. Eta orain, hotela aurkeztu eta gero, nire lehengusuak gure txakolinari buruz hitz egingo dizuet. Kaixo, ni Jon naiz, Alejandraren lehengusua eta hotelaren ustiategia eramaten dut. Ustiategiaren barruan atal ezberdina dauzkagu, alde batetik baratza eta batez ere Bizkargan daukagun maztia. Da oso mazti berezia, oso zarra delako eta dakan kokapenagatik. Hegoaldera begira dago eta itsasertzetik oso metro gutxitara. Eta pixkanaka garatzen joan gara. Aurrenengo urtean, 2020an atera genituen 100 boteia, 2021an joan gara 1000 boteiatara, eta ja 2022ko guztan atera ditugu 1000 boteia. Bueno, hau da 2021ko guztako txakolina, nahiko berezia izan da prozesua, saiatu gara hotelaren filosofiarekin jarraitzen, eta ahalik eta naturalen egiten. 8 hilabete onda barrikan, barrika txikietan, 225 litroko barriketan, kriantza enliaz esateana, hondarribi zuriakin egindako txakolina da. Eta guazen ikustera zer moduzkoa dagoen eta ze kolore dakan, eta ea gustatzen zaizuen. Oraingoz bakarrik Iturregin aldezue daztatu. Bueno, Joseba, hemen geratzen gara, Alejandra eta ni, gozariaz disfrutatzen, eta danok konbitatuta zauzte Iturregi hotelera. Agur eta eskerrik asko. Eskerrik asko, agur. Agur.